Iruña Beleiak gaur ere albiste iturri da bertan izandako lapurretagatik. Ikerketa luze baten ondoren, Ertzaintzak indusketa lekuan 2 lagun harrapatu dituen justu lapurretan zeudenean, eta etzen lapurtzen zuten lehen aldia. Jasone González. Segurtasun sailaren datuen arabera, iazko uztailetik hona lapurrak 16 aldiz hartu dira Iruña Beleian eta adi 200 bat zulo ilegal egin dituzte. Ertzaintzak hilabeteak eman ditu ingurua zaintzen, lapurrak beti gauez etortzen zirela ikusi zuten eta azkenean apirilean 2 gizon harrapatu zituzten lapurretan. Metalak atzemateko gailuak zituzten eta baita lurrazpian topatutako txanponak eta beste objektu arkeologiko batzuk ere bai, espoliazio delituarengatik ikertu dituzte. Lapurreten berri izan eta Ertzaintzak zaintza dispositiboa ezarri zuen Iruña Beleiako aztarnategian. Material teknologikoa erabiliz, infrarrojo izpiak erabiliz eta identifikazioa posible izan zen. Hainbat hilabetez ikertzen aritu ondoren, apirilaren 18ko goizean, Arabako minoiek infraganti harrapatu zituzten 2 gizon, metal detektagailuekin eta palekin ari ziren, eta 5 pieza arkeologiko eta txanpon batzuk zituzten aldean atxilotzeko unean. Egun desberdinetan joaten ziren aztarnategi horretara, beti gauez. Llevamos mucho tiempo trabajando conjuntamente con la unidad de delitos de la Ertzaintza para tener controlado y sobre todo perseguir a aquellos que intentan expoliar patrimonio en Iruña Beleia. Ikerketak agertu duenez, iazko uztailetik gutxienez 16 aldi sartu dira osten, eta 400 bat zulo egin dituzte aztarnategian baliozko gauzen bila. Ez zuten begiratzen inolako arkeologiko metodu zehatza eta hortaz balio handiko kalteak izan daitezke. Arkeologia espoliazioa egitea eta ondare historikoa kaltetzea egotzita, eginbideak hasi dituzte identifikatutako 2 gizonen kontra.